Gizona ere bitxia izan zen emez ezer, ia egun urtera iritsi da, eta 15 urtera, eta idazle izateaz gain Martinikako politikan itzalandiko gizona ere izan zen. 1913 jaio zen Martinikan, eta Parisera joan zen ikastera beka bati esker. Bigarren arteko Paris da, sormenaren hiriburu zen Parisura, Picasso handa, James Joyce, Scott Fitzgerald handa, Cesar Vallejo, Gertrude Stein, kabaretetan jazen zuten da, Afrikar erritmoak etorreta du Europara, eta kolonitako jendea heldua da metropolira. Eta giro horretan, 1934an, bada aldizkari fundazional bat oso importantea, Letiguia Noir, estudiante beltza, ikasle beltza, aldizkari sortu zuen MSSR-ek eta gero orduan lagun zuen eta Senegalgo presidente izango den, independentzia honeko presidente izango den Leopoldo Senghorrekin batera, eta Guyanatar batekin, Leon Damas. Eta emila hasten da aldizkari honetan, eta gero, etorriko gero beste aldizkari batzuk Tropik, eta hemen agertzen da Cesarren, nik esan nuke, poemariaren eta ideologiaren hartatza, eta da negrotasuna agertzea. Negrotasuna, lehenengo aldiz konzeptu hori, Letiguia Noir horretan agertzen da, eta negrotasuna diot eta ez belztasuna, berak azken batean egiten duena da negro erabiltzen du, noaren ordez, negritik erabiltzen du, eta ez belztasuna. Beraz, negrotasuna iraina bandera egiten du, eta de Espainia identitatearen ikur. Eta bere, ezagunke bere poesiaren ardatza negrotasun hori definitzen ematen duela bere obra guztia. Egin zuen tesiak ere, galiazan egin zuen tesiak, Hughes eta Mackay poeten gaineko izan zen, eta hauek biak izan ziren, zera ez da jarrengo berbizkundea lehitu izan den horren, mugimendu horren minaz. Eta hasi zen bere obra Parisen ontzen sorterritik urrun. Poema o antologia honetan bada poema bat beste aldean nabarmentzen dena eta deitzen dena sorterrigatze baten kaierra. Oso poema luzea da, normalean liburu formatoan topatuko zuen poema bada hasita buka dena etenigabekoa eta edizio frantzesa badira, edizio mexikar batzuk eta kubatar batzuk eta badira, eta inglesa ere bai, adibidez John Bergerena da inglesezko itzulpena, eta liburu moduan orkesta da poema bera, poema luze hori, ez da, guk hori sartu dugu poema osorik, eta gero bukaeran beste poema batzuk ere osagarri ez. Baina nik uste dut irakurriak hartuko duen impresio izango dela ondoren datozenan neurri batean naiz eta ondorengo materiala izan, aurretik irakurri duela poema luze horretan sorterrigatze batek kaiera, ez da. Lehen edizia 1999 da, sorterrigatze baten kaiera horrena, eta hasieran gehiagizko arrakastarik lortu ez bazuen ere, Andre Bretonek emozion bultzada. Andre Breton Noierpeko bidean zela Martinikan gelitu zen, eta berak kontatzen du nola aurkitu zuen poema hau, eta nihilatuta gelitu zen poema luze horretan aurkitu zuen munduarekin. Surrealismoan egita, nihilatuta gelitu zen, benetan MSSR-ek ikusita zen mundu agertzen zuen poema luze horretan sorterrigatze baten kairan. Poema luze bat da, work in process bat, etengabean behin eta berriz idazten joan zena edizio diferenteak izan zituen. 1900 da, berrogeian zelak Bretonek emango dipultza ikaragarria, sarrera bat egingo dio poema horren 1907an, eta ezagun garaia frankofonia mintzat oso ezaguna egiten testua izan zela, ez da. Paristik etxera egindako testua da, eldarnia baten modua da poema, alako eromen bat, irudien mozkorraldi bat agerida, Karibe basanak eraso egiten digu poema honetan, atxedenik ematen ez dizuna, hizkuntza bidurritzen duena, erritmoa txikitzen duena, jazulo batean aritu baliz bezala, prosa poetikoan hasten du mantrarekin, edo alako mantra moduko batzuekin, edo aldarrikapen politikoekin, errukirik ez duena ez kolonizatzailearekin, baina ez da kolonizatuarekin ere, eta niri bintzat gordina bezain ederra egin zaidan, ez da. Eta